Eixo, Jurgi Uriarte naiz, Lurpe Natural Solutioneko enpresatik nator. Hasi ginean hontan, hirurok terrenoa dakeu eta ez geneukagun ongarritzeko alternatiba handirik, ez? Beti konpostakin edo zizaren humusakin. Eta, bueno, uste genuen beste zerbait egin zitekela eta hortan hasi ginen. Eta egiten duguna dira ongarri organikoak hautsean edo sikuan, bai? Daukagun elementu likido bakarra da melaza, eta da azukrea daukan ongarri bat bakteriak elikatzeko. Lurpe hasi ginean duela urte bete, eta, bueno, egiten duguna da batetikan online saltzen dugu Europa mailan eta gero badazkegu distribuidora batzuk Espainia mailan eta gero ere bai Euskal Herriko denda desberdinetan. Gure produktuak hiru mailatan banatze ditugu, batetikan dakagu asesoramentua edo lurraren testak egite ditugu eta proiektuaren jarraipenak, bai, jendeari nola erabili gure produktua eta nola jarraitu behar duten pausu bakoitza lurra hobetzeko. Gero, produktuak separatze ditugu beste hiru mailatan, batzu dira, nola deitzen dute, Green and Sunrise eta Healthy Harvest, horiek dira teak egiteko, Super Soil litzateke enmienda bezala edo komposta bezala erabiltzen dana, eta gero dauzkagu Element, horiek dira, zuen kuriositatea ez galtzeko eta zuen nasketak egin ahal izateko. Hortugintzako ikasketak Derioko eskolan egin nituen, Nekazal eskolan, eta irakasle daiteko bat Izuzkok gomendatu zian aukera hau zegoela. Eta, bueno, berari esker, animatu ginean, bihala egin nuen bihali barreko papelak, eta egia esan ez genuen gehiegi espero. Zatik, normalan jende asko aurkezten da, eta ez dugu aukera handirik izaten, ez? Eta, bueno, nola ez ditugun dronak egiten, hortuko gauza egiten dugu, ez da oso trendin, ez? Ez dago oso, lehenengo puntutan, ez, gaur egun. Eta, bueno, berari esker eta Derioko eskolari esker, lortu dugu, premio hau, ez dala gutxi, ez dala gutxi. Eskerrak emango nituzke, batetikan eskolari, Derioko eskolari, Izuzkori pertsona oso jatorra eta benetan animatu nagoenari, eta gero urrats bat saioari aukera hau emateatik, ez dakik astean aizen edo ez, baina enpresa berriei bultzada txiki bat emateagatik.